Da, sprinter guztiak mendean hartuz, hor duzu, buru-buruan, bigarren datorna Kenny Welch, eta hirugarren izan da Matthew Hermans, laugarren Kiko García eta bosgarren González Salvador. Melchor Maurik, aurtengo denboraldian lortu den laugarren garaipena lortu du Alfaroko helmuga honetan. Komunio Valentzian irabazi zuen, ondoren Murtziako bueltan etapa bat, eta gaur Errioxako itzulian aurreneko etapa. Pelotoia osorik helmugaratu da. Tartean, Marino Lejarreta. Zorionak. Eskerrik asko. Pozik, ez? Bost hilabetetako etenaldiaren ondoren, aurreneko karrera korritu eta bukatu duzu pelotoian gainera. Bai, hori uste dut importante dala. Seguimos con la entrega en el podio del Faro. Lan asko indet, baina azken batean, hemen naude eta horrek usten dut, posikotan mogun neurla. Jende alasera ibili da, zuk aginduta edo eta errukitu indela. Nik uste dut errukitu ingozila. Naha gehien uste dut aixi kontra egon dela eta bergoiza jaikia gala eta oino jentia esnatu barik egon dela. Marino, pentsatzen egun zoriontxoa izango dela, ez gaurkoa, egun zoriontxoa. Bai, karrera bukatzekin ikusten dut egin zoriontxoa izateko mozela dela. Zorionak. Eskerrik asko. Marino este maillot blanco para Marino Lejarreta. Bai, oso zoriontzu nago. Euskal Herriko itzuliaren ondoren, Espainiako buelta hasi baino pizkaba lehenago, gaixotu egin nintzen. Infekzio bat izan nuen, eta 2 hilabetez lasterketetan parte hartzeko modurik ez. Gainera, gutxi entrenatzeko aukera. Orain, apurka hoberantz noa, eta garaipen honek hainbat egunetako tristura uxatu egiten du. Eta garaipena esprinean. Bai, garaipen arraro samarra izan da egia esan. Hemen sprinter honak zeuden, baina ni ondo kokatzen ari nintzen 2-3 kilometro falta zirela alde egiteko asmoz. Dena den, haizeak gogor jotzen zuenez, aukerarik ez nuela berehala ikusi du. Aurrekaldean jarraitu dudanez, urrutitik arrankatuz, ustekabean harrapatu ditut sprinterrak. Biharko etapa erreginaren bezperan, etapa garaipena eta lidergoa Melchor Maurirentzat. Bihar lehen mailako Cruz de la Demanda mendatean bukatuko da. Gaurko lehen etaparen sailkapena hementxe. Melchor Mauri aurrena, 6 ordu, 8 minutu eta 58 segundutan, bigarren Kenny Welch, hirugarren Matthew Hermans, laugarren Kiko García eta bosgarren Juan Carlos González Salvador.